oso posibilista izanen naiz eta ez naiz maximalista izanen. Ez dut esanen zer Euskal Herria definituko nukeen nik, ez da? Horrek ere badu bere xarma, arestian aipatzen genuen Santi Leoneren Euskal Herria imaginario horren kontura, beti baita ilusionagarria, ba, pentsatzea, ez da? Zein den zure lurralde perfektu, baina beti kasiko naiz. Eta nik uste dut hemen oso garrantzitsua izanen litzatekeela, bueno, ba, ez eukitzea alako gobernu baztertzaile eta sektario bat, eta hori bidetik kenduta nolait ere aurrera egitea identitateari nortasunei doakienez, ba, elkarrekiko errespetu horretan, eta gaso oso gogorra izaten alda, zenbait abertzaleren zata bentzutea, baina iruipena daukat ikasi behar dutela ikurrina errespetatzen, eta ez dela posible ikurrina udaletxe plazan sartzea gati, ba, espetxeratua izatea, edo egurra jasotzea urtero, baina ikasi beharko genuke ere Espainiako bandera errespetatzen, Nafarroan asko eta asko direlako, ba, bandera horrekin identifikatorik sentitzen diren herritarrak, ez da, horrelako errespetu bat eukitzea nortasunari doakionez eta kulturari doakionez, esan zentzurik zabalenean. Azkenean UPNeko gobernuaz mintzo garelarik eta haren bazterketaz mintzo garelarik eguneroko bizitza hitz egiten ari gara, zenbait euskaldunentzat, zenbait Nafarri euskaldunentzat, ez da bat ere polita zeure buru adibidetzat jartzea, baina bueno, adibide bat izaten alda beste askoren artean. Euskal Herri Irratian egiten dut lan, eta gobernu baztertzaile bat daukagulako, baztu lizentziarik, eta horrek eragina du nire eguneroko lanean. Ikasketak ba, Iruñeko udal ikastolan egin dituen, eta urtetan ez genuen aitortzarik izan, ez zuten onartzen egindako ikasketak, ez ziren ofizialak, eta kalegorrian jasotzen genituen eskolak. Hogeita hamar urte edo 40 urte joan dira arrezkeroztik, eta orain iralabarekin antzeko arazoa dauzkagu. Arrotxape auzoan ikasten du, gure auzoan, Patxilarraintzar ikastetxean, eta ikastetxe horretan, ba, bueno, orain gutxira arte aurra kanpoan geratzen ziren, orain ez daukagu aterperik, oso ikastetxe zaharra da, hainbat arazo ditugu, eta azkenean da nolabait ere ziklo baten errepikapena, edo konparaziora aurreskolari doakionez, berriki utzi du aurreskola gure aurra, edo bueno, dola bi urte, baina aurreskola euskaldunik ez da Iruña, bueno, bi daude, bi aurreskola publiko, biak Txantrea auzoan, eta zuk izena ematen baduzu zure aurrak hor ikas dezan, askotan gertatzen zaizuna da aurreskola, udala aurreskoletatik at geratzen zarela. Zure lehen bi opzioak horiek dira, hor zailagoa da sartzen, eta puntu kopuru berberarekin beste edonon sartuko zinateke, edo beste zure auzoko aurreskola sartuko zinateke. Hori guzi aldatzea da nik eskatzen duela, eta oso dudana nagusik eta oso oinarrizko goza bada. Eta gero, berdintasun horretatik egin ditu bestelako gauzak. Nik uste guziok ikasi behar dugula horretan, esan nahi dute bueno, pues hemen ere bestelako kontuak eduki ditugu, eta hainbat jende bizi behar izan da bizkartzainarekin, eta oso arroak eta oso oldarkorrak izan dira, izan gara abertzaleok, abertzale etzirenekin, eta bestelako gauza gogorrak izan dira, baina bueno, horiek pixkanaka bibelean geratzen ari dira, eta horre nik uste dute garrantzitsua dela. Eta hori nortasunari o kulturari dagokionez, eta gero bestelako alorretan, bueno, ba, biztan da, zer nolako erregimena pairatu dugun, nola dopin ekonomiko guzia Madrildik egindakoa banatu dute oso gutxi ziren artean, Nafarroako gobernuak, UPNeko gobernuak, bere inguruko enpresarien artean dirutzak banatu ditu, eta jende asko bazterrean utzi du, ezta? Eta bazterrean geratu diren horiek guziek, bada hobeto tratatzea nahiko nuke, eta gauza beste modu batean egitea eta kudeatzea gure Nafarroa honetan edo